Egunon enara. Egunon. Noiz etorriko dira Jon eta Jora? Orain etorriko dira. Ados, zurekin egin zuriko nahiz txikta. Kaixo neskak! Zer moduz? Ondo eta zuek, Ondo baita ere. pozten gara. Ikusi gabeko notiziak. Zeintzu? LGTBIQ pluseko notiziak. Eta zer gertatzen da horrekin? Nazka ematen diogu. Hori da, beti izan da neska mutilekin. Hori da, zena dauzka neska bat, beste neska batekin ikustea hiu. Zuek zer iritzi duzue? Berdina zailara. Bai. Txirina jodu, orain euskara dakagu. Guazen. Zer horitzen zaizu eraraketa maluak izan dakoa? Azkenean gure lagunak dira eta gure dakaguna errespetatu behar dute. Baina orain zer egiten dugu? Agian ez esan. Hori hobeto da. Zer ingo dezu azte buruan enara? Lagunekin gelditu eta zu? Ustedes berdin eta familiarekin egon. Ondo. No pasa. Erdi. Inbertu duzu gorkoa? Ez. Uste tetxo horretuta noia, Orain etxera. Ez nekazora. Bueno, nik eo janeren gara noa, kanpoan dago eta. Agur.